Orain dela 50 urteko bizipenak hartu dutela gurean realitatea. Utopia bat, hasteko utopia bat. Hori aurkeztu zigutenean da plan hori proposatu zigutenean, ez genuen gehiegi sinestu eta bai izango da zerbait, baina hau ez da burutuko. Tunela zeharkatzea, hori lauaren dimentziora pasatzea, kartzelara bueltatzea, dokumental hau honek egin duen guztia, izan da, horretzat, memoria ariketa bat. Pixkanaka aurrera joan zen, dau korpusten da burutzen, da azkenean burutu egin da. Orduan, gero batez ere aurrera doala eta batez ere kartzelara joan ginenean eszena batzuk egitera, eta hori izugarria. Zeren hori orduan gertatu zen, baina hori guztia hemen dago, horregatik dago oroimena. Orduan niretzat hau gaur apur bat desbokatuta bezala nabili. Bihar ikusiko dugu berriro, osorik ikusita ez daukagu, eta orduan ia horrek guretzat gauza bat zinestezina. Ritzik eta hauek egin duten Maluta filmizek egin duen reportaje hori, dokumental hori da, nik uste ekarpen handi bat. Gu eskertuta gaude eta gu pozik berriro baliotzu izatez. Espetxealdia ekintza kolektibo bat izan zen, ez bakarrik geunden apaiz talde handi batena, baizik orduko mugida osoaren, nolabait esateko olatu baten, 70ko hamarkadan da 70ko hamarkadan etorri zen olatu handi horren, orokor horren barruan sartu ginen apaizok ere, eta apaizen mugimendu gogor talde izeneko apaizen mugimendu horren barruan, espetxeak ere hartu ginduen. Beraz, mugimendu kolektibo handi baten, olatu handi baten barruan suposatu zuen borroka bat, sufrimentu bat ere bai noski, baina suposatu zuen itxaropen aldi bat, indarraldi bat, zeren orduan halako gorakada bat, sentsazioa zetorren, frankismoa azkenetan, oraindik ez zegoen azkenetan, baina hautsi nahi genuen eta itxaropen handi bat ere bai eta gorakada handi bat zen. Da orduan kartzelak suposatu zuen gu horretan, borroka horretan parte hartzea eta geure tokitik indar handi bat egitea. Hori benetan bizi genuen. Dokumental bat gu barruan gaudenok indartzu sentitzen dugu, baina nik uste dugu kanpotik begiratuta ere, izenburua bera bakarrik ere munduan zehar, bi kontzeptu horiek apaiz eta kartzela bat egitea, nahiko deigarri gertatuko da edonon. Zelako propaganda egiten den eta gizartean zer nolako oihartzuna daukan, baina nik uste dut oihartzuna apur bat badago interesgarria izango dela. Apaiz, erlijio horrek indar handia doka mundu zabalean. Igual hemen baino gehiago beste toki batzuetan da, bitxi egingo da, bi konzeptu biltzea eta apaizak bereziki estatu batek, teliza batek kartzenan sartzea nola da hori? Jakitea apur bat frankismoa egon zala, eta zer zen apur bat, zer izan zen frankismoari aurre egitea, Elizaren papera. Hau niretzako izugarria da, bizitza ekarrian oparirik handienetako bat da hau. Eta gero jarraitu ere egingo dugu, bihar da egiten diren beste aurkezpenetan da niretzat bizitzaren 80 urte egin behar ditut astelenean, eta orduan 80 urte egiteko modu izugarria da hau.